egunon danoi. Azaroaren 25, indarkeria matxisten aurkako nazioarteko eguna. 2003tik aurrera, emakumeonganako indarkeriari buruzko datuak jasotzen hasi zirenetik, 115 emakume eta 11 haur erailak izan dira Euskal Herrian. Zenbaki onartezin hauen atzean, izenak eta izanak daude. Erauzitako bizi proiektuak. Bereziki memorian gorde nahi ditugu, 2022an zehar erail dituzten Sara Pinai Eregi, Felisa SP eta Maria Luisa Larrañaga. Urte honetan ere bereziki aipatu nahiko genuke Euskal Herri mailan jai giroan emandako erasoen gorakada eta bereziki sustantzia kimikorik gabeko ziztaden bidez egindakoak. Antolatutako emakumeonganako gorroto baten erakusle dira beldurra eta kontrola bilatzen duten eraso hauek. Hala ere, eraso bakoitzaren aurrean, hauek salatu dituen mugimendu feminista saretu bat atera da kalera. Isiltasunak normalizazioa dakarrelako onarpena, eta aspaldi esan genuen ez gaudela egoera hau gehiago onartzeko prest. Urte luze hauetako lana izan da indarkeriari maskara kentzea. Ez da hau lau sororen kontua. Sistema patriarkal sendo baten ondorioa baizik. Indarkeria matxistei buruz egindako makroinkestak datu larria mahai gainean jarri zuen. 2 emakumetik batek indarkeria matxista pairatu du bere bizitzan zehar. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eragiten duen berdintasun legearen erreforma eginda pasaden ikasturtean. Indarkeria matxistaren kontzeptualizazioa irekiago bat ekarri duena. Espainiar estatuan ere, askatasun sexualen legea onartu da, besteak beste. Urte luzeetan mugimendu feministak mahai gaineratutako hausnarketak eta eskaerak kokatu dira lege testu hauetan. Hala, nola abusuaren eta erasoaren arteko banaketarekin amaitzea indarkeria matxista bikote eremutik atara eta hainbat alorretan ematen dela ikustaraztea. Indarkeria digitalak, instituzionalak eta obstetrikoak izendatzea. Sexu erasoak atendizteko krisi zentroak eraikitzea eta abar luze bat. Orain hitzetik ekintzetara pasatzeko garaia da. Garrantzitsua da marko bat ezarriko duen legeak berriztea edo sortzea. Are gehiago mugimendu feministak eskatutako norabidean egiten bada. Azaroako 25 hau beraz, indarkeria matxistaren alderdi desberdinak identifikatzen jarraitzeko eguna izango da. Jendartean normalizatuen dauden sotienetatik hasita, hala nola, ukitzeak, ahosko lizunkeriak, mezu eta adierazpen sexistak, janzkera, jendarte sareen erabilera edo lagunartea kontrolatzea, eremu publikoa, eskolako patioak, jolastokiak, parkeak, askatasunez okupatzeko zailtasunak, edota emakume eta gizonen arteko berdintasuna zuzenean erasotzen dituzten administrazio erabakiak. Bigarren estadio batean, sexu erasoak eta eraso fisikoak egongo lirateke, eta esparrurik bortitzenean erailketak. Urte honetan gainera, atzerakada ekonomikoaren mamua aizatzen ari den honetan, inoiz baino ozenago aldarrikatu behar ditugu politika eta zerbitzu publikoak. Berdintasunaren norabidean kokatu edo indarkeria matxistari aurre egiteko baliabideak ere oinarrizko behar izan bezala identifikatzen ditugu. Dauden baliabide eta proposamen egokiak babestu edo berriak sortzeko momentu aproposa da hau ere. Jendarte hau osatzen dugun guztiok konpromiso hori hartu behar dugu, eta batez ere erakunde publikoetan gaudenok. Gutariko bakoitzari dagokigu egoera hori aldatzea. Eguneroko zereginetan hasiz gure inguru hurbilenean jardunez. Eta gure kasuan, erakunde eramutik jardunez, horretarako beharrezkoak diren baliabide tekniko, ekonomiko eta politikoak aktibatuz. Berdintasun unitateak sustatuz eta haiei laguntza eskainiz. Berdintasun teknikarien egonkortasuna edo kontratazioa bultzatuz. Edota emakumeen parte hartzerako guneak sustatuz. Emakumeen etxeak eta txokoak, ahalduntze eskolak, jai parekideak eta abar.
Guzti honengatik, indarkeria matxista gertakerietan funtzionamendu protokoloek erabiltzen dituzten mekanismo guztiak egokiak izatea da giltza. Beti ere, indarkeria mota hau pairatzen duten emakumeen ahalduntzea helburu duten ikuspuntu batetik. Horretarako, instituzio publikoaz gain, gai honetan adituak diren pertsonen eta mugimendu feministen parte hartzea beharrezkoa da ezarritako protokoloekin lagundu dezaten. Eta azken batean, berdintasunezko etorkizun baterantz abiatu gaitezen. Durangoko udalean oso argi dugu indarkeria matxistari argi egin ahal izateko ezinbestekoa dela berdintasun politikei beharrezko gisa baliabide eta baliabide tekniko eta ekonomikoak ematea. Eta hildo horretan, uste dugu ikuspegi feministarekin lan egin behar dugula egunero eta eremu guztietan. Krisiak ez du aitzakia izan behar arazo larri edo kolektibo honi aurre egiteko beharrezkoak diren aurrekontuen murrizketa edo izostea justifikatzeko. Eta horregaitik Durangoko udalak honako konpromiso hauek hartzen ditu. Kontzientziazio, sentsibilizazio, prestakuntza eta erreparazio lana sustatzen jarraituko dugu indarkeria matxistak desagerrarazteko bidean aurrea egiteko. Emakumeen munduko martxan bultzatutako indarkeria matxistaren aurreko erantzun protokoloak gure egin eta herriko eragile ezberdinekin batera berau lantzeko eta erantzun protokolo propioa lantzen jarraitzeko konpromisoa hartzen du. Berdintasun atalak egonkortzeko eta indartzeko konpromisoa hartzen du. Indarkeria digitala prebenitzeko eta erantzuteko estrategiak landuko ditu, indarkeria matxisten egungo egoeraren analiziari erantzuteko. Jai giroan ematen diren erasoei erantzuteko eta hauek prebenitzeko protokoloan lanean jarraitzeko eta hau mugimendu feministarekin eta jai batzordearekin batera. Indarkeria matxistarekin zerikusia duten baliabide, zerbitzu eta prozedura guztiak administratiboak, naiz judizialak, publikoak, doakoak eta ez diskriminatzaileak direla bermatuko du eta bermatzeko dei egiten dugu. Neskei, gaztei eta emakume helduei zuzendutako jabekuntza jarduerak eskaintzen jarraitu, hainbat gai jorratu ahal izateko, besteak beste, bikote harremanak eta harreman sexuafektiboak, amodio erromantikoak, sexualitate libreak eta abar. Indarkeria matxista jasan duten emakumeen erreparazio eskubideen alde guztiak, tartean egiaren edapena, kalte ordainketa, akonpainamendu soziala edo ez errepikatzeko bermea, lantzeko programa iraunkorrak eta osasun egoerei egokitutakoak martxan jartzeko deia egiten du. Bestearen artean, arlo ezberdinei zuzendutako protokoloak, memoria historikoa berreskuratzea, omenaldiak, jardunaldiak, tailerrak, ikerketak, zineforumak, bizibilizazio ekimenak eta abar luze bat jasoz. Azkenik, mugimendu feministak antolatu dituen mobilizazioetan parte hartzeko deia egiten dugu. Eskerrik asko danoi.